sigan apoyando a su padre. Apenas se están dejando convencer a Epaia y Sara Casarán en esa playa hace un ciclo en el Bermud eta mehatzukan bizitira ama alabak. Baina ez dira bakarrak. Ego Euskal Herrian, 1929 emakume daude inorri judizialen pean. Eta asko zailago dira, mehatzukan bizitiren arren, inorako neurri ez dutena. Izan ere, 2020 eunda bat emakume eta 11 haur bilditu biolentzia matxistak Euskal Herrian. Guztiei urratzen zaie libre bizitzeko eskubidea. Asko baitira indarkeria matxista kasuetan sistema judizial honek erakutsitako paradoxa. Eraso matxistaren biktima izanik emakumea da egun oso kontrolpean eta lokalizaturik bizitzera behartzen dena. Eta honen guztiak ezin egon handia eragiten die egoera honetan dauden ehunka emakumeri. Erasotua baino, erasotzaileen moduan tratatua direla sentitzeraino. Euren eskubideak babestu behar zituen sistema judizial honen aldetik ezarritako eraso bat. Justizia honek emakumeak babestu beharrean berbiktimizatu egiten baitzaigu. Ondorio, ez dugu konfidantzari epaiketak izan dezakeen bilakaeraren inguruan. Aitzitik, Sanferminetako talde gortzaketaren kasuan, argi ikusiten bezala, soilik jendartearen mobilizazioak ekarrietako justizia honen norabide aldaketa. Bortxaketa delako, ez abusua. Eta eraso matxista ez delako erasoa dut bat, menderakuntza sistema baten aldatzen bat baizik. Baina gaurkoan, aratago joan nahi du. Egungo justizia sistemak zigortzea du helburu. Zigor eta espetxe sistemak oinarritzen da nagusiki. Aldiz, erasoak ekiditeko prebentzio politiketan inbertitu beharra dagoela uste dugu. Erasoa gertatu ondoren, kaltea errepara ezina izanik aurretiazko esuartea baita gakoa. Eta prebentzio neurri eta datago ere, egiturazko aldaketak ere eragin behar direla uste dugu. Bere oinarrian dauden desberdintasunak desagerrarazteko ezinbestekoa baita emakumeak baztertu eta zapaltzen gaituen sistema patriarkala eraldatzea. Hain justuki, justizia sistema honek hain hori aurrezkatzen duen sistema patriarkala idola dutzea. Horretan eragita bere bizitoa da, egunen batean emakumeak libre eta beldurri gabe bizitzea gaitzen. Dakizuen bezala, asteartean eta asteazkenean izango da Sara eta Izarren erasotzailearen aurkako epaiketa. Eta Valentziako lurralde auzitegian izango den arren, gertutik jarraituko dugu epaiketaren bilakaera. Argi baitugu, emakume eta herritarrok mobilizaziorik gabe ez dagoela gure eskubideak babestuko dituen auzitegirik. Ez justizia sistema honetan behintzat. Izarrek, Sarak eta emakume guztiek epaiketa justu bat merezi dutelako eta funtsean. Emakumeok libre eta beldurri gabe bizi nahi dugulako, Izarrek eta Sarak zuekin gaude. Gora borroka feminista!